Denbora igaro da herriko txosnetan lehen txanda egin zenuenetik. Ezagunak zaizkizu lurlikatsuak, udako abestiak sortzen duen estanda eta benga beste baten atzetik datozen hiruzpalautragoak. Eta badakizu zenbat esku behar diren txosnagunea bizirik mantentzeko. Esku behar diren pankartetan egotean nahi duzun aldarri hori txosnetan egon dadin. Zenbatetan errebisatzen den protokoloa eta zenbat eskerrik asko dauden guztiaren atzean. Txosnak gureak denonak direlako ordea bada eskerrak ematea merezi ez duenik. Lau pareta hauen artetik Euskal Herriaren luze eta zabalera, azkeneko aldiz, gure garaian. Gaurkoan jai eredu ez eta EAen herriko jaietan daukagun egoeraz hitz egingo dugu, baina hasi baino lehen entzun ditzagun aste honetako 5 albiste. Europar Batasunean euskara, katalana eta galegoa ofizialak izateko bozketa atzeratu egin da. Joan den asteartean, maiatzaren 27an bozkatu behar zen auzi hau, Europar Batasuneko auzi orokorren kontseiluan, baina zoritxarrez erabaki zen atzeratzea. Bi herrialde gutxienez erakutsi dute atzeratzeko borondatea, arrazoi ekonomiko eta juridikoak direla medio. Horren aurrean, Euskalgintzaren Kontseiluak deitoratu du erabaki honen aurrean arrazoi sasi teknikoak jartzea erabaki politiko hutsa besterik ez dela eta salatu ditu zenbaiten jarrera euskarafobo eta azpilokoak. 24 orduko tartean 3 langile hil dira Euskal Herrian. Lehenengo biak azpikontratentzako ari ziren lanean, bata Amurriko Tuboz Reunidozen eta bestea Atzondo natzeteko obretan. Azkena Andozian zendu zen elikagai enpresa batean. Honekin 23 dira Euskal Herrian hil egin diren langileak. Laben ustez, 3 istripu hauek ekidin ziren, baina argi dago patronalek eta kapitalak ez dutela langileen osasuna erdigunean jartzen. Behin-behineko garaipen lortu du Seaskak helduen ikasturterako lanpostuak eskuratuz. Badirudi joan den ostiraleko ikasleen damorrotzak entzunak izan direla. Izan ere, astelenean Bordaleko Akademiako errektore den Jean-Marc Huart Angeluko kimua ikastolara etorri zen, eta arratsaldean Seaskako arduradunekin kanbon bildu ondoren, adierazi zien berri ona, hau da postuak egonen direla urrengo ikasturterako eskatzen ziren postu horiek. Argi utzi du hala ere behin-behineko aterabidea besterik ez dela Parisetik baliabide gehiagoren bea gauden honetan, baina bueno, hau eta beste afera batzuk borrokatzen jarraitu beharko dira Parisen eta Bordalen, adibidez azterketak euskaraz zena. Euskal Herritarron 57%ak uste du jarrera erreakzionarioak ugaritu egin direla bere inguruan. 7. naziometroaren datuak atera ziren astelenean. Honen ustez, jarrera erreakzionarioak Euskal Herritik kanpo handiagoak direla esaten dute, baina herritarren 75%ak uste du Euskal Herrian jarrera erreakzionarioak igo direla eta 57%ak jarrera hauek bere inguruan ikusi egin ditu. Bi alorretan nabaritzen da igoera hau, lehenengoa migrazio eta aniztasunaren alorrean eta bestea genero berdintasunean eta feminismoan. Heriotzarako laguntzaren eskubidea onartu du Frantziako Asanblada Nazionalak. Lege honek fase aintzinatu edo terminaletan dauden eri handiei euren bizitza beren bukaera erabakitzeko eskubidea aitortu die. Suizidio lagundua edo eutanasia terminoak erabili ordez gobernuak nahiago izan du heriotzarako laguntza terminoa erabili arimarik atzerakoienak ez xokatzeko, baina praktikan onartu dena berdina da. Eta honen ondorioz, jadenik esan dezakegu Euskal Lurralde guztian eutanasiarako eskubidea aitortuta dagoela. Albisteak entzun ostean, beti bezala kalera joan gara galdetzera, kasu honetan aisialdi eredu alternatiboen inguruan, Bilbora joan gara lasterka askatasunera, lasterketara. Gaur egun kontsumora bideratuta ez dagoen aisialdi bat. Aisialdia, denbora libre aprobetsatzeko ekintzak egitea. Ingurura begiratzen dago, adibidez Bilbon bertan, argi dau ez dela gazte euskaldun eta euskaltzaliontzako aisialdirik existitzen, orduan guk alternatibak sortu ezien, ez dekogu aisialdik, orduan biherrezko ikusten dugu bertako gaztiok, eta Euskal Herriko gaztiok orokorrien aisialdi alternatibo bat sortzie
guretzako eta gugaikik egindako. Erakutsi behar dugulako, gazteriak behar duela beste aisialdi bat, politikoa dena delako, eta erakutsiko dugulako dugula hitza, Bilbo batean ere guk ere badugula zer esan, eta horretarako egingo dugula azterka gaur. Egun dana delako politika, eta azkenean bakoitzak erabaki behar du bere pentsaerak eta bere zer nahi duten bizitzan, eta orduan uste politizatu behar dela, azkenean dana delako politika. Bueno, aisialdi oro da politizau, orduen norberak erabakitzen dauzelan eta nondik politizau, eta gure kasuan erabaki dugu, erabakitzen da euskararek eta euskara sortzi eta printzipio horretatik sortzi eta bierrezkoe da, ez dekota bat Euskal Herrien bizi garelako, hizkuntza bat dekogulako, ikiora batzu dekoguzulako, eta hori dalako gure defensa. Entzun dugu kalean zer dioten, baina beti bezala kaixo Irantzu eta Ibai. Kaixo. Ongi. Bai. Azkena den honetan, eta udara badatorrenez, galdetu nahi dizuet, ea zeintzuk diren zuen jai gustokoenak udako edo herriko jai gustokoenak? Nik, hemen bilbotar baten presentzian esango dut, Bilboko Aste Nagusiari bai dio dela kariño berezi bat, ikusten duzu hemen dela, Algarako kamiseta, eta izan ere, urtero Algarako bertso egunean egin izan dugu bertso dalekutako kedada, eta... Baina nora soaz gauero? Kaskagorrira. Baliteke kaskagorrira, kaldean egotea, baina bai, hori Bilboko Aste Nagusia. Ondo. Ni bilbotarra izan da eta kaskagorrikoa izan da, esan beharko nuke Aste Nagusia dela, Bilboko Aste Nagusia dela gogokoena, baina bai egia da Larrabetzuko gazteguna dela oso egun polita eta oso divertigarria, eta urten esan behar dut Amurrioko gazteguna bai dela kriston egun polita guk pintzatzen dugulako, así que etorri. Eta zurea? Nirea, azken portuko jaiak, auzoko jaiak, inorrek ez ditu ezagutuko agian, baina Gipuzkoarrek akaso bai. Eta, Bilbo hainbeste entzun dugunez, gaurkoan ekarriko dugun gonbidatua ez dator Bilbotik, Gasteizti dator, eta berak argiago azalduko digu jai ereduen arira eaen gertatzen ari den hori behintzat. Kaixo Maialen zer moduz? Kaixo, ondo, apur bat urduri, baina ondo. Lehen aipatu du, baina jakingo duzu bezala jai ereduen inguruan itzengo du, kasu honetan Gasteizko txosnak abia puntu hartuta EAEko txosnetan gertatzen ari den horren arira sakonduko dugu, eta aurreko podcasten batean hitz egin izan dugula makrofestibalez, jai eredu desberdinez, baita espazio seguruak sortzeko dauden baldintzez, baina gaurkoan beste ikuspegi bat emango diogu, uda gerturatzen ari den honetan, denogo txu gaudelako banik hori gabe biziraun ezin den leku horietara berriro bueltatzeko. Badakigu izan ere, txosnek badutela leku berezi bat gure herriko jaietan, eta lehenengo galdera ezara Maialen nahiko niztuke galdetu, ze helburu dauzkaten txosna bezalako eremu batzuek eta nola sortzen diren Euskal Herriko kontestuan. Bale, gaur egun txosnek dituzten helburuak hobeto ulertzeko, ulertu behar da apur bat gauden testu ingurua badela aisialdia privatizatzen ari den testu inguru bat, ikusi ditugu azken aldian festival pribatuen goraka, BBK festivala, Viñarrok eta horrelakoak. Eta testu inguru honetan txosnek edo txosna, guk txosnak ulertzen ditugun bezala, badute helburu bat, apur bat herri eta hirietan aisialdi alternatibo baten eskaintza bat emateko. Eta honekin lotuta, esan nahiko nuke ez dela kasualitatea txosnak antolatzen dituzten pertsonek edo eragileek, herri mugimenduen baitan antolatzen diren eragileak edo entitateak izatea, azkenean txosnak badirelako borrokatzen dugun etorkizun horren edo islada bat, edo bilatu nahiko genukena. Eta horretaz gain, azpimarratzea ere, txosnak badirela erakusleio bat, azkenean herrietan eta hirietan jende asko pasatzen delako txosnagunetik, eta
urteko lan guztia pues, hor islatzen dela eta ez bakarrik txosnagunearen antolaketa horren lan guztia, sino herri mugimenduak urtean zehar egiten duen lanaren isla. Eta pues, horrekin lotuta ere, nola den erakusleio bat herri mugimenduarena eta urtean zehar egiten den borrokarena, gonbite bat da ere, ez bakarrik txosnetan parte hartzeko, sino herri mugimenduetan ere parte hartzeko eta apur bat mundu hoietan murgiltzeko edo ezagutzeko edo eskuragarri daudela espazio hoietan. Eta hori, apur bat. Bueno, eta pizka bat historian kokatzeko hau guztia edo barkatu, berri. Vale. Bueno, bai. Bueno, eta hau guztia testu inguratzeko pixka bat, gutxi gora bera, 80garren hamarkadan Euskal Herrian mugimendu asko elkartu ziren jai eredu alternatibo bat sortzeko nahiarekin, eta kolektibo asko batu, eta autogestioaren ideiarekin hasi ziren sortzen jai eredu alternatiboak, ez? Gaur egun egia da asko aldatu dela egoera, lehen desobedientzia gehiagorekin egiten zela guztia, orduan gaur pizkat hitz egingo dugu gaur egungo egoeraz. Eta egia da ere begiratzen, atzera begirada hori egiten dugunean, agien ez dugula oso ondo barneratuta zer den txosna alternatiboa ez zerran duzun bezala, agian guk, gazte askok Euskal Herrian ez bizi aldugu txosnen eremoa, noa txandara, egiten nire txanda, txosnan, eta gero ateratzen ez da parrandara, no? Eta askotan agian ez garela konturatzen horratzean, erran duzun bezala, badagoela historia bat, egon dela borroka bat, eta inkluso desobedientzia bat ere, eta orduan gure belaunaldia motibatzea asko kostatzen den honetan batzutan guk ongi dakigu hori. Nuzte txosnak badira ere bide, ez irekitzeko bide berriak, eta gazteok ere esateko aizuguk hauek gauza hauek horrela egin nahi ditugu. Bai ez, gozamenetik egiten den lan asko dago horren atzean, akaso jendeak ikusten ez duen lan asko eta horregatik galdera honako litzake ez, zer dago txosnagune bat antolatze horren atzetik edo? Vale, nik uste dut, agerikoena dena edo, gehien ezagutzen dena da, antolaketa apur bat materialagoa, azkenan urtean zehar, basabiltzelako txosnagune baten, aste batez hor egongo den espazio bat antolatzen, eta horrek dakartzan kudeak eta guztiak, baina horretaz gain nik ere azpimarratu nahiko nuke, badagoela beste antolaketa edo kudeak eta batzuk materialetaz gain edo apur bat azpiegiturako horretaz gain dela ere urte osoko elkarlan bat egiten dela, beste eragile batzuekin eta inkluso barrura begira, txosnagune azkenean badelako espazio bat etengabeko berrikuntzan egoten dena, eta hori urte osoan zehar eztabaidatu behar da, kudeatu behar da, elkarren artean hitz egin behar da, ez lehitutako helburu horiek alde batetik birpasatzeko eta berriz planteatzeko eta helburu berriak sortzeko, eta beste alde batetik helburu horiek ere testu ingurura ekartzeko eta horren inguruan eztabaidatzeko aurten nola egin edo igual ez dakit testu inguru bat aldatu da eta egiteko moduak aldatu behar dira. Eta horrek ere nik uste dut txosnagune bat edo edo jai alternatibo batzuen antolaketa bihurtu daitekela inkluso pertsonentzako eskola bat, ez bakarrik ikasten dut nola montatzen den barra bat edo nola kudeatzen den ez dakiz zer, ikasten dut ere nola harremandu jendearekin, nola sortu elkarlanean beste jai eredu bat, nola eztabaidatu gure artean. Bai, nik uste dut dela antolaketa edo kudeak eta ageriko eta ez gain badaudela beste asko eta inkluso oso garrantzitsuak direla. Bai, eta uste dut, esan duzun moduan, txosnetan eta konpartzetan aritzen garenok, data batzuetan mugitu egiten garela, eta sistemarentzat ez diren errentagarriak, jai eredu alternatiboak eta baita leku gestionatuak, ez dira sistema kapitalistarentzat errentagarriak, ezen ekonomikoki, orokorrean ez dira errentagarriak. Orduan, traba asko jartzen dizkigute, bai traba ekonomikoak, bai traba burokratikoak, adibidez, baimenak ematerakoan, edo multa jartzen edo horrelakoak,
eta erreztasun asko jartzen dizkietela sistemarentzat errentagarriak diren beste gauza askorentzat, ez? Honen adibide argia da Bilbon bizi izan dugun azken astean dela Europako final hori, bakarrik errentagarria izan zela sistema kapitalistarentzat, auzokidentzat ezen bate errentagarria izan, ezen ekonomikoki ez gure bizitzarako, ez dakizen bat milaka pertsona etorri ziren, presioak igo ziren, azterketak atzeratu egin ziren, trenak gelditu egin ziren, gure bizitza gelditu zen, ez dakizen bat giri etortzagatik futbola ikustera, ez? Gainera, gizontasunaren eredu hori nabarmendu zen Bilbon, eta gainera santzioak, multak edo ez ziren egon, eta egin zituzten benetako barbaridadeak, ez? Eta gero bebai, uste dut, aipatu behar dela, horrelako ekitaldi pribatu edo jaialdi pribatuen atzean beti dagoela enpresa pribatu bat, etekin ekonomikoa atera nahi duela hortik, eta egin kartel super guai bat jendea erakartzeko, eta horrek berez ez digula hiritarroi edo herritarroi mesederik egiten, eta honen, zuk esan duzuna lehen, adibide argi bat da BBK Live, ez? Bilbon egiten dela bai barkatu, baina hori, gaude nahiko naskatuta, eta gero herriko jaiak edo, herriko edo auzoko jaiak egiterakoan, hainbat traba jartzen dizkigute, jartzagatik txosna mierda bat auzo erdian. Argi dago orduan, erantzun guztiagatik kapitalak eta zizero patriarkatuak hartzen dutela gaina, baita aisialdian ere, eta orduan txosnak eta bestelako aisialdi ereduak badira bereziki estrategikoak eta betetzen dute funtzio sozial eta politiko bat. Eta orduan, galdetu nahiko niztuke nola politizatzen den txosnagune bat eta nola erantzuten dion txosnagune batek kapitalismoari eta zizetero patriarkatuari. Vale, nik uste dut, gure txosna ereduak edo guk montatzen ditugun txosnak edo buruan ditugun txosnak badirela berez kapitalismoaren alternatiba bat, ze azkenean, lehen komentatu dugun aisialdi pribatuaren gorakada honen aurrean antolatzen den aisialdi eredu publiko parte hartzaile eta herrikoi bat da, eta horregatik berezko izaera bat dauka kapitalismoaren aurrean beste alternatiba mota bat sortzeko. Eta horrekin lotuta ere autogestio handatza txosnagunaren antolaketa, orduan politizazioa hortik dator. Azkenean guk gure neurrira ere ekitzen dugun aisialdi eredu bat da, gure terminoetan egiten duguna eta parte hartzaileena izatea bilatzen duguna. Eta horrazten da hasieratik, jaian olakoa izango den pentsatze horretatik, helburuak betetzeko, edo izleitzen dizkiogun helburu horiek betetzeko, eremu guztiak zaindu behar direlako, zeintzu gonbidatzen dituzun jotzera, ze dekorazio daukasun karpan, eremu guzti horiek zaindu behar dira, azkenean benetako alternatiba hori eskaini ahal izateko eta esleitu dizkiogun helburu horiek bete ahal izateko. Gero dago sortzearen prozesua, horretan ere zaindu behar direla moduak parte hartzailea izateko, guztion iritzia jasotzeko eta espazio seguru batzuk sortzeko antolaketa bide horretan ere. Eta hori, eta azkenik ere, horren kontra dagoen hori, datorrenerako espazioak ere prestatu behar dira, protokoloak sortuz edo espazio horiek prestatuz edo gure artean elkarlanez antolatuz hori edo horri ateak izteko edo kanporatzeko edo argi geratzeko gure espazioetan ez ditugula horrelakorik onartuko. Eta esan duzun bezala, uste dut oso garrantzitsua dela gune autogestionatu eta alternatibo hauetan feminismotik antolatzea, gure arteko sareak sortzea, komunitatea sortzea eta harreman osasuntzoak indartzea ez, eta hau ez dela bakarrik kartel baten bitartez egiten, baizik eta urte osoko lanketa bat egiten, urtero bermoldatzen eta eztabaidak emanez, eta hori, eta uste dut oraintxe bertan oso garrantzitsua dela sare horiek sortzea, ez?
Bai, aipatu dituzun mekanismo eta lanketa hauek guztiak protokolo feminista bezalako dira super garrantzitsuak azkenan bai jartzen dituzelako bermeak ez espazioak izan daitezen seguruak eta erosoak gorputz guztiendako txosnagune batean, baina nik aipatu nahi nituen beste ereduaren beste bi aspektu edo askotan batzuetan ez ditugunak problematizatzen edo ez, batetik alkoholaren meloia, ze egia da besta gaur egun bestaren kontzepzioa askok daukaguna behintzat da alkoholari ertziki lotuta dagoen jai eredu bat dugu eta orduan hori nire ustez bada gutxi aipatzen dugun zerbait eta ematen du bide hortik autokritika egin ahal izateko ez eta ez dela nahi dugun besta eredua izatea joaten zaren bezala kaina batzuk hartzera, beste zerbait agian eraiki nahi dugula txosnagune autogestionatu hauetan. Eta beste gai bat litzateke ere bai, espazio seguruenetara itzulirik, bada egia gaur egungo parranda ere dagoela oso fokalizatua ligoteora, ez? Askotan badago jendea eta badauzkagu lagunak ni behintzat bai ateratzen direnak eta bai ligatzera ateratzen direnak eta gainera bada ligoteo bat guztiz egiten dion hemen hetero arauari eta nire ustez hortik ere badugu zer hausnartua ligoteo hetero normatibo honetan gorputz disidenteok daukagun lekuarekiko batez ere, ez ditu sortzen horrek gune erosoak eta hori da bermatu behar dugun gauzetako bat. Aizialdere muazterako inoiz agian eresoa izan jende queer eta disidente ontzako, eta badakigu denok ze garrantzitsua den izatea horrelako espazioak nun bizi algaren lasai eta joergan atera ongi eta ere ze garrantzitsua den izatea zure espazioak deitu ditzakezunak zure pertenentzia sentimendu horiek badakigulako ze garrantzitsuak diren. Bai, zalantzare gabe ez, gure bizitzak beti irudikatzen dugu amorrutik, haserretik eta haserre eta amorru hori ere kanalizatu dezakegu komunitate bat sortzera, hortik elkarlan batera eta ongi pasatzera ere bai, zalantzarik gabe. Eta bestetik Bilbo Gasteiz eta Donostiako txosna konpartxek atera duten txosnak gureak denonak komunikatua aipatu nahi nuke, izan ere azken aldian jakin badakigun bezalaxe izurgarrizko presioa jasaten ari dira instituzionalki, beraz nolako presio eta erresistentzia instituzionala ari zarete jasaten zehazki? Bale, hau da como azken urteotan atera den gai bat, eta izan ere, hori azken urteotan instituzioetatik traba asko ikusi ditugu, jaiekin lotuta azkenean, jaiekin negozioa egiten dutenek asumitzen dituzten kudeak eta batzuk guk gure autogestioekin ezin ditugu asumitu. Adibidez, tramite burokratikoen zama guztia, kostuen garestitzea, errestrikzio geroz eta handiagoak, eta azkenean hortik negozio ateratzen duten entitate horiek bere egunerokotasunean badituzte horrelako kudeaketak, baina guk ezin ditugu guzti horiek asumitu. Eta egia da ere horrekin lotuta gure izaera propioa, hori autogestioa, bolondrez moduan egiten dugula lan eta guzti hori, ez dagoela aitortua instituzioetatik. Eta egia da, azken urteotan ikusi dugun moduan, horrek guztiak txosnak edo gaur egun ezagutzen ditugun bezala arriskuan daudela. Bai, eta pizkat kokatzeko justo azken urte hauetan nos ha ido resonando tiket bai hitza eta azken urte honetan ikusi zuen bezala tiket bai tresna jarri nahi digute bai txosna bai konpartza guztietan eta jai herrikoi guztietan eta pizkat kokatzeko azalduko pizkat zer den tiket bai. Bada, kontrol, supuestamente da tresna bezala aurkezten dute, baina kontrol sozialerako erabiliko dutena da.
Da, Araba, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru ogasuneak eta Eusko Jaurlaritzak elkarrekin sortutako tresna, sistema fiskal digital bat da. Erosketa eta salmenta guztiak erregistratuak izateko, digitalizatuak izateko eta zuzenean ogasunera bidaltzeko. Supuestamente, hau da, ez eukitzeko zerga eskutatzea posibilitate hori, ez? Eta, baina eragiten duena da, tiket baia egon behar dela establishmendu guztietan, hau da, software, ez dakit nola esaten den, bat, euki behar du establishmendu guztiak, zertarako, tiketak eta fakturak bidali alizateko. Eta hau azkenean, guretzako, txosna eta konpartetan ibiltzen garen guztiontzako mierda bat da. Guk ez dugulako enpresa baten moduan jokatzen, guk ez daukagulako irabazi asmorik, eta askotan, txosnak eta konpartzek ez daukagulako entitate juridiko gisa erregistratuta, eta ez daukagulako egitura profesionalik. Orduan guztia, trabak bakarrik izango ziren, eta horretaz aparte ez dugulako sinesten honetan, ez? Guk gure ez dugulako irabazi propiorik nahi, guk bakarrik urtero egiten dugu gure ekintzak eta lortzen dugun diruarekin urren urterako erabiltzen da, ez daukagu irabazi asmorik, dana bolondreza da, eta guk, sin más, ez garela enpresa batzuk, eta ez dugula sinisten honetan, eta ez dugula sinisten en que alguien nos mire de todo lo que hacemos, porque es. Argi dago, bai, tiketo eta movida bai direla trabak besterik ezta, txosna eredu honen aurrea, baina nik aipatuko dut orain beste errealitate bat, Ipar Euskal Herriko errealitatea badena aski ezberdina hain batean. Aurretik aipatu ditugun beste eredu heteroarautua eta alkoholizatua txeke. Ipar Euskal Herriko festetan ematen den folklorizazioa bada zerbait izugarria. Herriko bestak bizi dira euskalduntasun batetik, baina euskalduntasun folkloriko eta iaia komertzial batetik ez, jendea kasi atera litekez paletako pifro batekin eskuan eta zafiarekin lepoan. Baina, eta hortaz aparte ere, euskarak duen presentzia usu irringarria da, ezin da euskaraz egin ez dira eremu euskaldunak zenbat eta kostarago, orduan eta ez euskaldunagoak, barnekaldean segurazki gehiago bai, baina hori. Eta sartzen bagara Baionako besten ereduan ez, hori bilakatu da jaialdi folk komertzial bat, da besta bat non biltzen den jende pila, etorrita gainera jende asko Frantziako ezakitzen muturretatik, eta horrek posatzen dituen arazo guztiekin, ez? Masifikazio horrek eragiten ditu bertakoentzako arazo gari, eta besta ereduan ere bada arazo bat, eta horren aurrean herriko etxeak eskaintzen duen aterabide bakarra balin bada sartzen, pultseren prezioa igotzea, horrek konturatu bergarena da, horrek ez duela eragiten kanpotarrak ez etortzez, kanpotar bat ipagatza 20 euro edo 50 etortzeko Baionako besetara igual zaio, horrek egiten duena da inguruko jendea usatu. Eta gero gainera, masifikazio eta segurtasunagatik hasten zaizkigunean esaten jarriko dizkigutela kontrol eta polizia gehiago, hor la total, egia da masifikazioak eta jendearen ugaritzeak ekartzen dituela, ekartzen du beraso matxista eta sexisten area gotze bate, baina eske aterabidea ez da jartzea kontrol eta polizia eta presentzia polizial gehiago, aterabidea izan behar da besta ereduaren aldaketa bat, eta hor nire ustez badu ardura zuzen bat, instituzioak daukate ardura zuzen bat, hori kontrolatzerakoan, hori azkenan behar duguna da konturatu ez eta aintzat hartu besta eredua eta besta eremua bera eremu kolektibo bat bezala, non ardura partekatua den, eta behar duguna da azkenean aldaketa kultural bat albidatuko diguna bestak pakean bizitzen denak, eta agian hori pasatu behar da ez etortzetik 4 milioi kanpotar zure herriko besetara.
Bueno, eta aipatu duzun folklorismo horren arira, uste dut Euskal Herrikok ere badukagula autokritika egiteko, ze Ipar Euskal Herrira joaten gara soilik maskaradak ikustera, zerbait exotikoa iruditzen zaigulako, eta Tiket Baiarena berriz irantzuzuk ongi azaldu duzu, baina Gasteizko ikuspegitik kontatuko bazenigu ze traba eta oztopo topatu dituzuen, eta batik bat akaso gazteok zer egin dezakegun egoera honen aurrean. Bale, nik uste dut oztopo handiena edo kalte handiena dela. Azkenean eragile publikoek ez dutela aitortzen gure berezko izaera, eta horrek zuzenki txosnaguneari kaltetzen diola, eta irabazi asmorik gabeko entitate bat garela, eta kudeak eta guzti horiek ezin ditugula asumitu. Eta horren aurrean, luzatzen dut gonbidapena gazteei, daudelako 10.000 modu parte hartzeko honetan, izan txanda bat egitetik, antolaketan sartzeraino, edo inkluso gure jai eredu ez parte hartzen, eta karpara edo txosnagunera hurbiltzen. Eta gero, ere esango nieke gure txosnetatik negozioa ateratzen dugula uste dutenei, gonbitea ere hurbiltzeko eta ikusteko nola antolatzen garen, eta hor ikusiko dutela benetan autogestioz eta auzolanez antolatzen ditugula jaiak, eta hemen ez dagoela irabazi asmorik, ez da enpresa izaerarik ere. Bai, askotan guri behintzat egiten ditugun txandak eta ez, askotan galdetzen digute, ¿y cuánto cobras por hacer la txanda? Bueno, ez da bolondresa, eta orduan, uste dut hori bai, trasladatzea hori oso garrantzitsua dela, eta dela askotan, piropo bat, edo ez dakit, como jendeak pentsatzea, behintzatez, Bilboko txosnagunea dela jai eredu bakarra, eta hori, bihurtzea jai hegemoniko bat, piropo, bai, eta jendeak ikustea, benetan azten nagusia dela txosnagunea, ez? Eta ez ikustea udaletza jarritako kontzertu mierdoso horiek, orduan, bai, piropo bat da, baina uste dut lan asko gelditzen zaigula jendeari ikustarazteko, ez? Atxan dagoen lan guztia, antolaketa guztia, lan guztia eta ze polita den bai, ez? Ikustea, azkenean jaiak datozenean, ikustea montatu duzun guztia, egin duzun guztia, bolondrezki egin duzun guztia, eta zuretzako eta zure ingurukoentzako egindako guztia. Orduan, ni bai luzatzen dut gonbidapena mundu guztia hurbildu dezan gure txosnetara eta jai eremu hauetara, ez? Eta uste dut bai oso garrantzitsua dela ereduak birmoldatzea, aldatzea, autokritika bat egitea, eta ez duela 20 urte egiten ziren gauzak errepikatzea, baizik eta gure garaiari egokituta dauden gauzak sortzea, eta uste dut horretan bai asko dugula aldatzeko edo eztabaidatzeko, ez? Adibidez, ze musika jartzen dugun, zer saltzen dugun, nori dagoen zuzenduta egiten dugun guztia, zergaitik jendea datorren gau girora bakarrik eta zergaitik ez datorren egunean zeharreko gitarauera, eta uste dut hau oso lan zaila dela, azkenean horrela esleituta dagoelako, ez? Betian mundu guztia etortzen da gauean juargabotatzera eta kontsumitzera, eta bai oso zaila delako azkenean esan dugun guztia labur bilduz, sostengu ekonomiko bakarra gurea txosnena dela saltzen duguna, eta hau alkola dela, eta hurrengo urtean montatu nahi badugu, hurrengo urtean egitarau bat sortu nahi badugu, dirua behar dugula, ez daukagulako beste sostengu ekonomikorik, eta orduan eztabaida hor dago, ez? Nola egin kontsumo responsable bat, arduratsu bat egiteko, baina bai, ekonomikoki ondo egoteko, inarri bat eukitzeko, eta horren urtean, bermatzea montatuko dugula. Orduan, eztabaidatzeko asko gelditzen zaigu, aldatzeko asko gelditzen zaigu, eta horretan gaude uste dut, ez? Bai, zalantzari gabe, eta ez dakit hemen utziko genuke saioa beste zerbait badukazu gehitzeko Maialen?
nik botako dut mezu apur bat optimista bat. Epa. Eta, apur bat, justo kasu honetan EAeko hiriburuetako txosnaguneak nik uste dut daukatela potentzial nahiko handia, esango dut Gasteizeko kasuan, baina uste dut babes sozial handia dutela, eta adibidez Gasteiztarrek ez dutela ulertzen Gasteizko jaiak txosnaguneri gabe, eta Gasteiz bezalako hiri bat lehen zela militarren eta paizen hiria. Euskaldun, apur bat geroz eta gehiago euskalduntzea lortzen ari bagara, badelako, bada txosnak bezalako espazioak ditugulako eta gure lanarengatik ere, así que animatzea jendea parte hartzera. Horrela itxe daiteke saio bat, eskerrik asko. Eta hitz egin dugu, jai eredu alternatibo horren atzean dagoen lanaz, orain dauden oztopo burokratiko tiket baiaz zehazki, eta gaurkoa hementxe utziko dugu. Nik daukat gauza bat komentatzeko, bale? Bale. Bueno, esan dugun bezala, ekonomikoki itotzen gaituzte eta horten gazkagorrik, ez dauka diru askorik torreta montatzeko, azkenean 20 metroko torreta bat montatu egiten dugu, andamia oso garesti dago, eta beti zaiatu izan gara dana doainik edo ematera edo dana bolondrezki egitera egitara haua eta hori guztia, baina horten ikusten gara oso itota montatzeko andamia. Orduan, sortu dugu esteka bat, jendeak nahi baduzeo zer dirua edo eman, daukagu Instagramen begiratzen baduzue nola egin laguntza, eta hori mesedez sartu montatu nahi dugu, favorez. Iragarkien tartea eta gero, eskerrik asko Maialen. Zuei. Iritsi gara, azkenengo podcasteko amaierara, ez dakit, bideo honetan asko partekatu dugu, asketatzen dugu, ez gara jarriko agian hain nostalgiko, baina hartuko dugu trago bat udako festetan batera, ez? Trago bat alkoholaren kontua, nazeke. Txupito bat. Hori da, gero Bilbon ikusten bagaitu zeirure batera mozkorra, ez da gure erantzukizuna. Eta, eskerrik asko bideo hau elkarrekin egin du eta oso gustara gunezuekin. Eta eskerrik asko Amerika Telebistari platoa eskaintzeagatik, eskerrik asko entzule bestaldean egontzarelako, eta noski bazkidetu Klaken proiektura, 4 euro truk hori gabe, truk. 4 euroren truk hori gabe! Hori.